ariketikaz jarraitzeko inerra landuko dugu. Honetarako guk itxitzeko edo guk emondako gomi erabiliko dugu. Eta hurrengo ariketak egingo dugu. Lehenengo bicepsak landuko dugu. Vale? Hemen gomi estireta zapaldu ingo dugu. Bi muturre altura berdinen jarritze. Hemetik oratu. Eta ukabilek sorbaldatara egingo dugu. Hau, egingo dugu, 3 bider, 15 errepikapen. Hau amaitzerakoan, sorbaldatara pasiko gara. Posizio berdinen, hainkak elkartuko dugu, eta hemetik besoan estentzinoa, hau da, ukondoak flexione barik, gora erengo dugu besoak. Eskumuturre, sorbalda pare gaina. Hau berdin, 3 bider egingo dugu, 15 errepikapen. Amaitzeko, lepoa landuko dugu. Postura berdinen, lehenengo ariketa egin dugun postura berdinen jarritze, laburtu egingo dugu gomien, eta hementik gora altzeko gara. Holan, lumbarrak landuko dugu. Hau, berdin, 3 bider, 15 errepikapen.